Hola, oin egoten izango malarakin oinarrizku eta gero kamizetian trukoaz. Bale, eta honek gotera izan jungo da, bat barrutik da besti kanpotik. Hola, Iratina eta Diabolo azimutxo zentrukuk izango di. Bat, gora botati eta bigarrena, hola. Hola, Iratina eta Palukin egoten trukuk izango di bat. Bueltak emoten da bena eta besti buelta erdi bat.